kanalera itxaron. Lehen da bizi beste gauza bat egin behar dut. A ver. Vale. A ver, ya vi aldiz egin beharko duen hau. A ver, berriro. World of Warships. Informazioa aktualizatua. Hori berdin zait. Bale, eta azteko joango gara gure Kongorekin ea zer moduz moldatzen garen denbora asko ez dudala ikusten, eta hemen ikusten dezakegu gure Kongo maitea bere, bueno, itxura osoarekin eta bar, eta hemen iruritxo bat, eta bataila goaz, ez dut uste izango denik oso zuzeneko luzea, baina, bueno, zenbait partidatxo jokatzeko bakian. Bai, osea, joko hau, bueno, iguatzen dut eta jolasten dut oso gutxitan izatez Yamato lortzeko ordu asko sartu behar dira, eta orain ez nago enbeste ordu sartzeko momentu horietan. Beraz, bueno, gaurkoan hau dago gainera partiak bidaltzen duten bitartean. Eta barzin bat denbora pasatu behar da eta guzti hau. Eta gero uste dut hemen dropak jarrita ditu dela, baina hori ere ezakidan lez nola dazen, bueno, alde batera utziko dugu. Azken aurkitu dugu bataila bat, edo ez denbora asko jogatu gien punteri ez da oso baina, bueno, esperientzia puntu gehiago izango ditugunez, hori mesedegarria da. Vale. Bostak erasatu, 4 kruzero eta 3 destruktore. Sentou開始。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。bueno, nire jarrita dauka japonearez. 相手してやろう。やるではないか。Mugituko gara patxadaz. Egian zonalde honetara pazientzia apur batekin. Jokonek behar duena da apur bat pazientzia, punteria eta sortea. Askotan tire egiten duzuna ez duzulako asmatxoria, batzuetan da probabilitate arazorietako bat. Apuro distantzia segundoak eta no ez dugu ez. Edariko dugu aski. 観測機発艦。
Izateko gara, joaten. Bueno, atxetik. Kainoi principala erabiltzen zergatzen. Partida gehienez 20 minutera urten ditu. Gehienez urte batzuetan horrela gure ez da gartatzen. Ezki gara. Itxasentzi bat galdu dugu. Gure zereginetan jarraitu dugu. Zuen digeren nahiko horren daude. 観測機起動中だ。Kaka. Izate gelditu nahi zor. Armatzen bat dugu, eta ez dela, bueno, tiro egiten jarraitu. Gutxigatik ez dugu lortu. Hori gertuago dauka. Vale. 2000 puntu egitea lortu. Hemen gauza egin behar dira fatxadas, denborarekin. Eta batzutan asmatzen irudien eta bueno, mini handirik ez dugu jaso edo aurrera joango gara. Tipitapa eta kontuz destruktore egin. Horrendik asmatza zaila, ez ezinezkoa, baina zaila. Horretaz gara hitz. Pazientzia, urrunekik tiro egiteko, era daukagun abantaia.
gara nantza. 自動航行モードに行こう。 Saiatu gara pintzaren egiten. Baina gendi bizitza nahiko osorik gaude. Eta gero ere sorte apur bat guraldeko daukagu. Eta destruktore bati asmatzea. Agian ez du asmatzen. Hor nahi. Atxe. Hemen ia akabatuta hori izan dezakegu. Ea baten ematen dira. Tiratzen bagara. Lere jarretuko da tiro egiten.勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。Satu kali kita minum yang itu. Saya 勝利は目前だ。残りも蹴散らしてくれるわ。戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。
戦場に火災が発生。消火。 Bueno, portura vuelta. Venga. Oh, ez dakit zentzuk diren ziberfitxa horiek. Joango gara Tenrirekin. Argazkitxa bat. Eta bataia da. Tenrirekin arazoa da, ni destruktorekin oso ondo ez naizela eramaten. Baina, bueno, pentsat esperientzia gehiago izango dugu. Vale, beraz eme hegazkinak. Vale, ez dut esango ez dugula sufrituko, hori gezur esango litzatekelako, baina, bueno. Vale, zigara bataia. Ya sin mapa,開始。我々はアドミラリティコードに従うだけだ。Ja besteak ze mugimenduek dituzte. Dakizu den moduan kanalen funtsa da disfrutatzea, gertatzen dena. Ere, beraz, bakoitzak egin dezela nahi duena. Izentzu horretan mentzen dut. Garbia naiz.魚雷確認。クラインフィールドを展開。Gutxigatik libratu gara. Ez sartu hor. Torpedoak botatzen agora. Batzutan gertatu da torpedo bat. Horti eta justo hortik taldeko itxasontxe bat erdian jartzea. Eta gero gainera erroan nirea. Que es de domingo, ya bueno.
敵艦隊が優勢。我ら霧が負けるだと。 Es el norte de la temperatura global. Ya vendrá por las notas de abajo. Hmm. 戦場に火災が発生。消火を任せる。右舷にタナトニウム反応。魚雷接近中だ。戦場に火災が。敵艦隊の勝利が目前だ。面白くない展開だな。 Ay, qué joder. Vale. Mi yogurtik. Hongo era Dunkerque frogatzera. Gauza berriak ditudunez, ba bueno. Gauza berriak formatuko ditugu. Gaina esperientzia puntu hori esperientzia libre esateko oso zer deigarria izango da. Ba bueno. Ba, itxasuntzak desblokeatu ahal izateko eta bar. Eta aukera hauek aprobetxatu egin behar dira. Baina, bueno, gongo dira momentuak non agian beste bidez ditudan igoko. Beste gauzak egin beharko ditu delako garrantzitsuagoak direnak.我ら霧は兵器だ。それ以上でもそれ以下でもない。 Oh, Francia. Erdira euria dago, ez da askorik ikusten. Ziurtasuna garrantzitsu izango da.機を発艦させる。Esaten moduan partida guztiak ez dira berdinak. Ja, badakit ikusi dut. 戦闘
闘機が来た。gehiago lortzen dugu.戦場に火災が発生。消火を任せる。自動航行モードに移行。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。戦闘機を発艦させる。戦場に火災が発生。消火を任せる。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。戦場に火災が発生。消火を任せる。戦闘機が起動。
bizitza asko ez dugu. Mira, frogatuko dut hau. Ezakin nola moldatuko naizen honekin. Baina, bueno, Uncharted ez naiz joango. Hau izango da azken esperimentu moduan eta bar. Oh, dear Pete. Nagato da tier 7 agian.我ら霧は兵器だ。それ以上でもそれ以下でもない。自動航行モードに移行。進路を維持しろ。
たちの艦隊が優勢だな。霧も甘く見られたものだ。Uf. Ez da txartel, da? Bueno. Eta bukatzeko Nagatorekin. Ja zer ondo moldatzen garen, eske gazkinekin zeo zer asmatzea ikusuzo moduan ez da erraza, bueno, praktika barko da, bestitzen txekin moduan, baina, bueno. Egia da, itxasontxe batzuk ez dagoen asko zere, bueno, teknika agian beharko dutela. Baina, bueno, gure bidean aurrera jarraitzen dugu, beraz, arazorik gabe. Tier 6, tier 8, tier 9. Horatzen dut mapa, hau esai bat dara gustatzen. Baina, bueno, daukaguna da. Eta puntu pelota. 混合型大戦艦一番艦混合。行くぞ。航行モードに移行。Goratzen ladoan zonalde. Baina, bueno. Gauzak bizkanaka. Etzairik ez dugu gusten. Gure gana etor da. Beraz, pazientzia apur bat arrezka izango da kasu honetan. Horrant. Kansoku機起動中だ。
航モードオフライン手動航行に戻す。Hasi hortiro egiten. Ja, torpedoengatik. Mala usar. Pues gara entz. Egin behar da gunea garrapatu izateko. Ba, ideiarik ere ez. Baina, bueno. Handi ez du ikusten. Frogatzearren ez dugu salgaltzen. Hemen patxadas, oraingoz minezko ez dugu jasan. Badik ez ditut eman. Printzipioz. Txegatik. Puntuetara daudera gazten. 敵艦隊が優勢。我ら霧が負けるだと。
Era... Ez dakit dela kontxagatzen honek. Semago ez dut erabiltzen, ez dakit noiz azten gara. Gauzak lortzen eta... Guretzat oso zaila izan da.戦場に火災が発生。消火を任せる。敵艦隊の勝利が目前だ。面白くない展開だな。大丈夫だ。ナノマテリアルによる修復が完了した。前方に魚雷確認。クラインフィールドを展開。敵駆逐艦を沈めた。次に行くぞ。Agora. Ai. Vamos a ver React. Vengo a Mari. Ai, cosa falta dire? Ai. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago hau